Lehendakariak presoak etxetik hurbil egotearen alde egiten du, baina era berean amnistia osoaz dela egongo azpimarratu du. Azaldu duenez, hurbilketa pertsonalak izango dira, presoaren jarrera arabera. Lopezen ustez, espetxe politikan aldaketa hauek, bake eta askatasun garai hau gogortzeko baliogarriak izan daitezke. Honetaz gain, lehendakariak gogoratu du euskal gizartea dagoen momenturaino ailegatzeko, beharrezkoak izan dira 40 urte etaren terrorismoaren kontra borrokatuz. Beraz, lehendakariak espero du inork ezin estea onaino helduarela aieteko konferentziari esker.